Urretxuko izaskun etxanizentzat sententzia atzera pausoa da. Talidomida kaltetutakoek babesa eta laguntza daukate Europako herrialde gehienetan. Hemen ordea, albiste txarrak besterik ez dute hartzen. Irutzezat oso gaizki dagola, porque a nivel de Europa, oin urte asko ia 50 urte onartuta gai baten buruz aigea. Madrilen, talidomina kaltetutakoen elkartean ere kolpe gogorra izan da kalte ordainik hartuko ez duten albistea. Me imagino ahora mismo a mucha gente llorando, mucha gente que había hecho muchas ilusiones y es un desconsuelo, ¿no? Es un palo gordo, sí. Es un palo gordo, es una indignación. Duela 50 urte pasa, talidomina egin zuen Alemaniako enpresa kalte ordaina ordaintzera kondenatu zuten iaz, baina errekurritu egin zuen eta gaur Madrileko lurralde auzitegiak arrazoia eman dio. Denbora pasa da eta jada ez dago errudunik. Sententzia honi ikusi dana nola negatibo izan da, pues aurrera jokatuko dutela, Supremoa jungo diala. 60ko hamarkadako hasieran saldu zen talidomida, haurdun zeuden emakumeen zorabio eta botalarrientzat ustez aproposa. Haur jaio berri eta malformazio larriak eragin zituen. Espainian 3.000 kaltetu izan ziren.